Yufi podcasta, Iban García eta Maite Azpiazu. Yufi! Bueno, cuadrilla, zemuzeate hemen gatoz, beste egun batez amazek, izen dauke podcast honek? Fama eta fama. Ez, podcastan izena. Podcast celebritya. Joetea. Ana Goitia. Ze izen dauke podcast honek? Jesus, chico, fama. Zokela. Amake jartzen bamen. Yufi! Yufi! Ai, ama. Yufi! Es que vamos, Ibantxi. Ez dakizu zure podcast Beti profesion igual. ze izen dauken. Es que vamos, askotan izenek ez du nahi zerrezan azkenin da, barroko izen txixe, eta jazta, Baina- punto pelota. Baina, bueno, Yufi eta Yufi. Eta Yufi. Es que nagoen pentsatzen ez dakiz zerekin, Bueno. bide ze bazke prepara bernuen nintzen pentsatzen, Iban. Ze prepara behar dezu bier? Bide ze, baina patatak, bide. Baina, gerrak ya que zene estamos, xukin de. ya esan diozu, Diala. gaurko gaxe zein dan, Hori eta da. gaurko gonbidatu ere zein dan. Ya está, ez dakit bilizon A ver, tonteratan. esan berriz. Ana Goitia, celebrity. Goitia. Ana Goitia, famosita Bai, da. ze gaur itzin berdeu, ostean inguruen, famatu izeten inguruen, ze Euskal Herrixen, Hori famatu da. asko dao. Bai. Eta gaur guk emango dugu hemen gure iritzixe famatu danan inguruen. Hori da, bertze Izengo gea. gazo ona dauzken, ezako zetxarra Bai. dauzken. Porque Izengo ez da gea. dana color de rosa, Transparentiak Ez da dana. izango gea beti bezala, dana esango dugu, inolako lotxagabe eta inolako filtro gabe. Fama, porque hitz honek gazo asko dozko barrun, Ez da erresa famosizet die, ez da erresa. Zu ama! Neri problema txiki batzuk ematen izazkitzi, ni famie, papisket, Ez, zu famatu sentitzezea. ni famatue, a ver, famatue imposible, famatu nire da Julio Iglesias. Ah. Horteken aurrea, a ver, ni beti zinez fans de Julio Iglesias. Bai, Beti zinez, bai, guztak Zein da niri Julio bai, Iglesias? txikitien niri bai, A ver. txikitien ez dakiz zeba, bueno, guztak izan. Kantantia da Julio Iglesias. Bai, niri Julio Iglesias, jo, betiko, Isabel Presley izkeniz konduzana, Hau ezala, zeana, beste hoxe, badie ba hoxe labak eta Txabelita hoxe danak, Txabelita. Txabelita hoxe danak, zalakizu, de corazón. Es que vamos. A ver, esate dut bigarriotik, ez dala Txabelitan aita. Ez da gen izena da, hor lio asko do. Ah. Oin eroskondo dana beste hau, izen da, beste Ama, hau. Txabelitan beste hau. aita da Enrique Iglesias. Bai, eskor lio asko do, baina Julio Iglesiasek, bai, eske ni lio asko, eske niko xedan latana kantzeko die. Bueno, ez gai, Julio Iglesias dan, arbe intzula diru, Iban. Ez. Arbe zelako famosi, orduni zegoen nire famosie. Julio Iglesias da meme badaukena. En esos cuantos y lo sabes, ez? Bai, Vale, baina hori da, niri ya está. ni famosi naiz konsideratzen, Zu askotik famosiezea. Ba, ni beti zinaiz, la rubia famosa izenaiz beti, la rubia famosa, pelukera nizelako, Pelukeria. famosa. Baina, niritzat importan, ni famosa izeti ez nahi, Ez. ez nahi, niritzat Nire- atzetik ez nuju. Ni esate benin kaletik, ai, zu famosu ezea, Desastre. famosu ezea, digo, ni famosu ez, Ni ni naiz, Naski matei, Zati, horrek, ni- naskie. ni xiltzela ezen izure xinu ikazea. Ni naiz ezagune, esatet beti. Famosue, ez famosue, zuk ez betela famosue, ezkitze. A ber, eskuitzek ez du nahiko izeti famosu, Iban. Ez, Eskuitze ere itzoritzako gustako. Ez. Ez que famosu da. Zein izango zenuke dela Euskal Herriko pertsone famostuna? A ber, ez da etortzen inorri burure, hola, de repente, a ber. Jon Kortajarena igual. Bueno, baina, a ber, zita zan, hori beharek pentsa du bere personalidadea famosu da, no ez a ber, hitz horrek, horre besta barkatzeu, Iban. Ni bakizu Jon Kortajarena geskiro etzixotela. Bai, bueno, alditu inaldizozu. Ez, baina behin euki genuen BBK Leifen festival baten anekdota bat. Bai, bixo, gola. Geunden BBK Leifen antxe, festivalien ondo pasatzen dano batea, eta derbente zegoen Jon Kortajarena. Ja, Eta ni neuen ere bilagunekin da. Nere bilagunek atazaben mobil jolaxe bate disimulo gabe. bai, de repente, Eta ateatzen zioen argazki bat, ze pasau zen, flashak erten zula argazki hortan. bai, Eta Jon Kortajarena lagunek kenduzi zioen mobilen ere lagunei hola. hola, ez? Zu zertan aizea. Zarra zerreinde, ez? Eta mate guen, Jon Kortajarena nire arpesekin gauzan. Joli, neska Porque- gintzaben, Bai, zuko baina, ez? garbi dao, obviamente, Jon Kortajarena niri betuzila. Ja, eta zentu zinen hola pizketola, ba. Ez, nik uste Jon Kortajarena Filman, aziraten like, gustauen. Feeling, Bai. bai, Eta pizket. burrongo gunien berriz ikusi nun. Bai. Eta pasauzan ere ondotik da esan zin. Buah, zu berriz. Bai, ja. En plan, como... Zeati da, ez? Erderaz zan zin, otra vez tu, que pesado. Erder aldun alda, erdez, ez daikeu. Erderaz zin zin, Bueno, ez de dakit. todo, hori da. Eta hortik aurrea bez gau ondo ematen. Bueno, baina igual du, hori da... Egote personal batzuk, nolako Anekdota. feeling bertzulako batzuk. Anekdota bat, ez da esan. Baina, bueno, bai. Eh? Baina, bai. Osa, konturatzen zate etxien zaudetenak nola nik itzeketerin dira, ama beti atzetik aidan. Gero ni xiltzen naiz, eta behin jo. Blokeo iken naiz. Blokeo Ez ja. que manek amuñerik itzeit,
Kamilo iruditzen. Eta nik goten beratzetik. Zu zeinen fanazea, aparte de Julio Iglesias. Ez que zure fana, ni zuri, No me vale. Zure fana, sí, zeatik aiz. Euskal Herriko zeinen fanazea. ETB-kue. Ez que espaldixen da, zanpan da. ETB-ko bat ematen fana izan ETB. Bai. ETB. ETB. Euskal Telebista. Incluso I gehituko deu, irrati telebista. Ana, goitia gustatzen zan eri. Ana Goitia. Bai, saladida, bai, badauke. Eta gero bestie, Ilaski Serrano, eta hoxe danak oso maja die. Julen Telleria, hombre, Julen Telleria, me encanta. Hori da. Badakizu, Bai, Julen Telleria, asko gustatzen zat. Tipo hori, oso majua da, eta dauzke gauze asko deskurritzeko. Julen Telleriak. Julen Telleriak. Antxon ez Julen. Julen gustatzen zatu gexo Antxon baino. Bixe gustatzen zatzi, baina Julen dauzke gauze asko etatzeko barrun. Bai, Eta berditunak. Sentitzezu Bai, eta beles eta berditu gainare. Eta ze Beles eta gauze, berditu. zu brugia zehala. Bai, eta berditu urrungo urtin eta goitu gauze honak. Urrungo urtin, Bai, urrungo urtin. aurten ez. Urrungo urtin bertan. Aurten ez ja. Ja preparatzen nahi da, ja. Bai. Barroalde hori usteko. Bai, eta Julen Telleria. ze gau, a ber. Profundu, sensibli, sentimentalak, eta aldaketa bateko Julenek. Julen derrepente hemen pentsau Bai, dugu Julen. ikie guk, Bai. bueno, Bai. tarota. Bai, aurtengo dean enoiz biharekin pizket eta telebizioa saldu da, eta Ikusiazu, bai, badauzke gozo batzu soltatzeko, nuko kukutu, baina, bueno, biharek eixo. aldaketa bat. Zein da, Poluzion. zuk mobilien daukezun kontaktu famatuna, ontsa gorri duzat galdera, derrepente. Ez dago ni famosoi kontaktoik. Bai, Nik, no? famosu? Bat amatukiko zu. Nik ez dago, ez. Bueno, Zumaixen dauken den die, batek ala den die, Ez, odrozola nekua, zuk- odrozola. Ibon Fernandez da itzeke zu gazteakoekin. Bai, aspaldiz ez nire zion, Ibon Fernandez da, oixe, honberat eta xekin, aixe txeki dauzkete Ibon, alain da Gazteakoek. maite, bai, irurek. Gazteakoek. Bai. Nik leheno, Bai, bai, ez bai. dakit zein izangoan nire kontaktu famatuna, igual, Anabel Pantoja, Ez que ez da maten importantzik. Lara Álvarez, superviviente Lara Álvarez, eixe, Ba, Julen Telleria, gero batxe hor dauke. Julen Telleria, zati zute, Euskitze ez dauket, miratu por donde. A ver, Claudio Landa. Claudio Landa ere badauket. Oso. Arekin ez dakazetek egotie, egun baten presenta berdizu. Claudio Landa. Claudio Landa, bai. Nagore Robles badauke, da meni Nagore Robles famatu ez. Ja, ere pizki galduta dabil, ez? Ez dakit zer dabilen. Ze ba, Zer moruz dabil, ez dut, no. Googleen ez dut asko, ez duzu ikusten asko. ikusi asko, ez? Ere dabil. Baino, Euskal Herrixen famatu bat balima dago, sobre todo, da Nagoitia. Hori da, porque guztaik ezako, ni lan aikeguna guztaik ezako, punto, Gauze, da jazta, arpeire esango esko, momentu goetan, Bai. Nagoitiek. Guazen paso ematea, Celebrites tatalai. Celebrites! Bueno, ba, kuadrilla, iritsi da momentue, hemen gaude, momentu hontan esango gonduke Euskal Herriko famatu bai, importante. hombre. Bai. Ana Goitia, maravillosa. Esan deuleno, baino, ongi etorri semango show, Ana Goitia! Clau! Betxutxoz. Es que, claro. a ver, si se derki gabe. Hombre, cariño, zuke honbertzen un podcast hontan, bai o bai? Hombre, nik egon nahi neban, bestela zerratu nintzen. Ni zuekin nahi duteon, edo nun, podcast baten, edo nun, osea, donde sea. Gaina, esan berdeu izentzeala, lehengo gonbidatue, proposatu duna, honea etortzi, Neu proposatu dutela neure buru. Claro, Claro. Zanean podcast hau daukazuela, esan eban. Ez que ala da, en persona. Claro, baina, bueno, momentuz, demoraldi hontan, hola iga, gero ja nola. Bai, igual aizu, sobre Bai. la marcha, Bai. Aigealako ja jasotzen, bueno, oferta pillo bat, claro, eta... Bai, impresionante, Itzengo Eta dugu. emetik aurrera gehiago ukiko duzu ez. Osea, ez da. Claro, zu hona etorrita geho... Ez zitu Claro. asegurau. Dana nahi gabe. Ana, bague bai. Bueno, Ana, gauze bat eizu. Zuri gustatu egingo zaitzu fama eta hola jendeak ezagutzea, Porque saltzera itxura dokozu, zuri famosa ezitie, te encanta. Niri, más que famoso izatia, que bueno, famoso izatia, batzutan, no te creas que me encanta tanto, parrandan encanta, porque que te vean nolan, Ja, arrozoie. baina... Bai, intentzi zut. Ez. Niri keixo gustatzen jaten dara, kamara bat ipini, ontzena moduan, eta berba. Hori da. Eta Sí, etxekoak disfruta. Eta gero, niri hori gustatzen Bai. zait, komunikazio hori, Fama Hori eta da. baino gehiago, fama azkenean, pues bueno, sin más. Hori da. Baina hori jendia bestaldian egon eta entzun, eta kamarari begira hitz egin, edo, me encanta. Hori ez.
Baina, zu, karo, Ana, zu... Hori da. Arrazoi. Isildu bat zekien momentu baten. Eske nire ama, eske... Ez da isiltzen. Osea, da idale, ibenga. Asuntu eda, Ana. Karo, zu... Joi bat jarri behar duzu mut. Jendea famatik gerturatzen da, interesen dun asko dago munduan. Ba bai, Jozu galderak Ba bai. Euskara batuan. porque letu diketelako, Jan. Bai, ni pentsaten dute, asko urbiltzen dira. Urrute. Asko, niko horatzen du lehenengo aldiz presentean ebanian programa bat, atera kontuak, bapatian, eta ez da bromia, Miramoneko pasiluetan, etxe eustan jente batek kasu, sekular peira behitu ez eustana. Osea, sekular peira behitu ez, eta jo, de repente, Ana, zela, danek, a ver, Ja, deke, de repente kasu. Zantze banikia. Eta hori zer da, geizia hona zorra etxik, ez? Ke tonteria, ez? Ja, osea, jendie interes haue badao. Geixegi. Asko, Bai. mucho, asko, tela, bai. Eta alrebez, zuk aprobetxatu zea zure famatutasunetik gauzak lortzeko? Pues que ni es que esto te les consideratzen eure burua famatu, baina esango zuet egila, komunetan txiseitzeko jaizetan eta askotan aprobetxadot. No seketan ibai, Hori da. es que izten azu zeure lekua, bai, pasa. Hori da. Euskal Eta hola. Euskal Telebistan galeutu zukau. ETV bertan, Bai, dibo asko dago. toma. Nik ez neban esango dibo asko da nik ete ben, kanpuan gehiago dago. Baten bat egongo da. Bai, Baten bat, bai. Ba, gero te digo, dibo horrek, que serán la hostia, bai, izaten dut. Pim, pum. Bai. Konturatzen dian nun dauden, ez? Baina, Hori da. nik ez neban esango asko da honik, Ez, ete ben, ez, nik uste dut Euskaldunen nahiko lurra ondo ikusten Humile. dugula. Txarrau eta hoz, ez dizenak, ez telebistan ezin ibiltzen, kontu bat sare sozialetan zabaldu da belako, erosten dabez jarraitzaileak, eta horrek pentsaten dabe benetan dibo bat utizela, eta horret benetan ez tirazenak. Edo, igual Bai, programa baten parte hartu da bentzentia, konkiz adibidez, me va a mojar. Eta ia etorten dira Miramonera, izango baziri moduan keston ixarrak eta, a ver, tranquil, nora soiaz. Bai, Amendik bi ediziota inorrez akordatuko zurekin. Ja. Que amendik hortik bi ediziota, seguramente inorrez akordatuko zurekin. Zen plan. Eta torn urten inorbez, ke ba? Baina bai egiz etortzen dizela como ionda, ez? Gora, como, a ver, lasai, Osa, ikutu lurra, osa, que vas levitando, flipao. Osa, Ioiz pasau zaizu kalie jendie galdetzia izuta, zuzma jarretzaile dauzketzu. bai. Baina, kalian bakarrik ez, bai, juten hori da. jazen programa bakotxian. Es que ez dakitz exactamente, osa, Hori, ez que vergüenza. Lotsagarrixe. Zenbat aukara zen, lehen igual bai hasieran, ez? Bueno, salako gauza barri bat eta holan baina hon. Hori Baina da. pilo bat. Zazu zenbat aukazu, bastakit, txartu eta ikusi, jazta. No? Bai, eta nire amorru mati, porque esatezu, osea, nik ez ez sentitzen nire izeteko moduen, Numerue. niri ezagutzeko momentuen nire jarrietzek zenbakitxek zer ikusi daukenik. Hori da. Osea, ze tratau behar nazu diferente. Instagramen segun eta zema jarretzek dauzketen, aurrekoen taxista batek. Esateit, Zazu, zein da zure lana? Tari pentsan, bueno, ya empezamos. Oin, hasi berdet kontatzen, zein da nire lana. Zazan izan, bueno, bai, soy creador de contenido, tal. Eta, bueno, zema jarraitzaile dauzketzun galdetu Ze zena. lotzagarri. Da nahi, ezketzat gustatzen esatie, dauzket ez dakiz eman mila jarraitzaile. Faltaria, Iban, Es que faltaria. si dices cuántos me vas a chupar el culo, es que hori da. Hori da. Ze lotzagarri. Zen ja supermajo izango naz. Bueno. Eta, baina ezke txarrena da holaxi izen zela. Hartu zuen mobila, behiratu zuen, da, Baina, bueno, ah. tienes 2 millones y pico en TikTok, uy. Ze No sé pena. qué, ja eman zin amorro bat, Bai. pentsatu nuen, eske, taxitik Bajo del atean, taxi, hori Bai. da, hori da. Baina hori da interesa, lehen esan da Bai. interesa, ez? Osa, Eta ere eta importazikoa. Espane baino zer, osa, no sería tan majo, ni... Eta Bai, la mierda. baino. Aquí bai, gaina, gero intzun, bozina jotzen hasi zan, Bai. en plan, que llevo un tiktoker en el coche. Qué rabia. limitaua esan, ez? Taxista hori, digo yo. Eman zin amorro bat, en plan, a ver, que llevo un tiktoker en el coche, pi. A ver, osea, gero aplikazio nitxe jarren izan reseña bat, de... Oso ondo. Reseñana ya me gusta. Iván, Hombre. ondo. Esto una Es gente que- faltzu eta interesik. Esto una ahí, fuera. Escalada, nik ingo nintzen baja, párame aquí, yo bajo,
Benetan. Ai, neonbe bai, maite esango nean. Me dejas aquí, o si no Me dejas aquí. Me dejas aquí, a mí. O si no, me voy a tirar, que me tiro, que me tiro. Hori da. Bai ez ba, neri hola, ez? Eixe da. Inoizuk esan duzu ez argazki bati. Bai. Hombre, normala. Bitu, nik kontako txut anekdota bat. Behin, ondala, gure kasan ibiltzen ginean, zutanik. Bai. Eta doka neuki genduan, parranda bat. Eta atara eusten argazki bat ez dakin horrekin, atara argazki bat, atara neban. Eta derrepentzian urrengo gunean nire lagun batek. Ana, argazki hau atara zenduan atzo nire lagun batekin. Ez zinen akordatzen. Eta ni holan. Bai. Eta nik, ostras, baina ezin da izan. Zana, ja, ordu batetik aurrera, ezin dira argazki bat. Normala. Claro. Eta esan dut inoiz, igual, parrandan, jo que se bilboko jeretan eta goizeko joetan argazki eta, jo, ba, esparkatu, nahi bozu bezarka bat emongotu, baina... Eta gero, traizion ateratzen da. A ber, zetako nahizu nire argazki bat? Ez da... Eta gero jendiek ez dauke lotzai, porque nahi paseu izen zait. Ezan ez argazki bati, Bai. eta bat telotza gabe, atzetik, que desagradable. Bai. Osa, nire loga que desagradable, eta zuk que sinvergüenza. Ez que... Ez din aldet esan ez argazki bati momentu horta, ez zinatera. Bai. Aizu banatxo, hau esan da geho, ze guztua geho gehan, Earreki geho gehan. Bai. Zeuek ondo gustora geratu zarie. Ku oso guztua, Natxo. Gaina gaur esan deu, afaldu berditeula kokotxa bat. Kokotxa, kaber ditu, hombre. Kokotxak. Kokotxak. Baina bakitu ze afaldukoten. Kroketak. Neure gizonak eniko, kroketak. Naturalak. Ker. Ez que nera amak aspaldi ez ditu kroketak egin. Ez dago tazti kroketak egiteko ja. Azti Kroketak koñatu bat iraz, Nik gizonak etxen da belako, baina cheese por me... Ja, oino. Ederrak zetei kroketak, Natxu, honein kroketakin, eta taberniz ikustegan aurrez aurre, eta zorte hon baitare, bueno, akelarre eta asunto da baki. Aixe, akelarre, Egunen baten akelarrera zeuepe, baina barriro basatoz, Baina... Nahi dezutenien, ariño, nahi dezutenien agentxe frantauko gehan. Muxo bat, handi bat, eskerrik asko, Bai, berdin, agur. Bueno, hemen gatoz berrize bueltan, Zute, hemen gatoz. A ver, oin gatoz, solaz al día. Zute, solaz al día. Wow! Solaz al día. Iban, nire galderak oin, kontesta berrik zu, baina ondo, Ondo, benetan, Benetan, gezurrik ez, Nik podcast ontan, egize besteik ez dut esaten. Ibanen barrori, soltau berdeu. Ojo, hemen eskure berdeu gauze berrixe, porque asko dozkuskutaute honek, galetu batxina. Fama, gure bizitzaren, fama, Iban, fama. Zure bizitza aldatu du, pixke bai, eta Madride juntzanetik engeixo. Baina ze erata, nik erantzun behar nu, baina zuk erantzun? Ja, baina, bueno, hemen herrixen gutxixo aldeuzatzu, baina Madridea juntzanetik geixo aldeuzatzu nik usteet, Iban. Ze zentzutan? Izeteko posturen. Ze ba. Bueno, diferenti pixket ikusten zaitut, igual aldaute hola pixket, ez? Baina honea o txarrea? Bueno, pixket honea eta txarrea, bixeta. Ez aden berra da, askotan ezate izula, Venga, soltau. Ze? Ez den soltauko ezerre, porque ez daukete zerra soltatzeko, baina beti zatit, Madridia juntzanetik, Hombre, diferentio, porque Madride... Edukazixue galdu dezu. Edukazixue galdu dezu, ez que Madride... Nik ez galdu edukazixuek? Hombre, han itzekia fuertio, han beste mundu bada, Iban, aldau, akordatzak ikea, porque asko jiko bizimoru eta Madride diferentie, honea, bai, irikintzea, batzuten honea eta bestetan txarrea, batzuten honea eta bestetan txarrea, ajuduzu. Bara, bai, ez dixot kontraingo bestela azarra bekoakoa dugu, eta ez denoa ez errabokatzi, baina, ez bezimar. Zure famiek aldau dizu bizit. Neri besti nire bai pixke bai, nire gizuna petra lindeotea. Ni pixke aldau inez bai. Nire aldau inez. Ja, ez zea jute leno jute zinen tokixeta. Beste nik lamur badako eta beste estile bat, beste jendi beste posture bat ebeitzen hau, Bai, ni segurantzi sartu dut. Mejora binaiz. Oso ondo iruditzat. Mejora binaiz. Hori oso importantia dalako. Hori da, eta jazta. Bai, porque ni naiz bezalakue, eta hainez etatzen zein naiz, Gustatzatzu kalin jendiek ez dut zaiunin. Hombre, segun nola behitzekien. Segun ze behirazun klase, porque batzuten behirazun ekiebe, zatarra, ez da polike. Gauze bat, esan berdet. Azken aldi honetan hainez sentitzen baite, malaletxe asko, gorputzien. Bai, esan nengoet. Bai, banakin. Bai, esan nengoet. Jendiek kalien ez duten haumenien, en plan, igual juelga nao, ez? Ta jendiek, niri hitzat importa jendiekin hartatu gatatzie. Porque mundu osokin hartatzet beti hartaton bat. Ja, goizuko 3 lauretatik aurrea, balimanao, ja, asunto komplikau batekin gainien, normalien, ja, pasoiet. Ondo ikiozu. Baina ordura arte normalin beti bat izatet. Ze pasatzea? Azen ali honetan jendiek daukela oitxurie, majo izeteko
nahi hori nerekin, Ja, baino justu kontrakue konsegitze, be? hori da, Hau da, hori da. nahi tortzu zaten pertsona bat ez da, Iban, argazki batetako deu, kamarie preparaute kartzeu, eta ja argazki ateatze deu, Bai. digo, oso ondo, motz eta konkreto, Hori da. vale? Atea eta alde, oso ondo, guztua. Hoi zein, ja jendi etortzean nien, aizu Iban, ja igual badakit nazkaute ongo zehala, Bai, frase hori. hainbeste argazkita, Hori ez? ja. Aizu, nik ez dizut nahi bate molestau, Hori da. Baino ja, egongo ze... Hori ja, betxo. profundideen sartzea, ja. Bai. Sartzea Osea, intimidadin. Ja, hori ezatia bakarrik, Intimidadin. ja, da, zuetza konturatzen aizela molestatzen. Hori da. Osea, Hori etorriko da. baziken eranezen aizu, Zita. Iban, argazki bat atako aldeu. Atako du argazki bat, Zita. eta venga, ondo segi. Arrazoia. Baina ja etortza, aizu, eske, joia hon berdezun azkautean beste argazki. Zenbat argazki? Que Eseke, pelma, Zita. laizupaki. bai, atea zu argazki bata, jazta. Bai, eske honena, pizki baldima sobre desekilibra, Oin. honena da ez eta Oin. ziertatuk. Mutil guapoa balima, etorri, itzein, ateako de argazki bat. Niel limazu inkluso, kubate batean bitako izut. Ja, baina orduan zailizetea, botil guapo etorreko igual, batzuten. Tokakoa, poliki, aizu pasintxeoki, aizu. Ligau, hombre, ligau, erandaz, ez da komenigarrixe, Porque hori da un poco, ez? Ez nik erandako ligik ez da resultatzen. Zuzen izan da Hori inoiz seguru, ezagutu seguru, ezun famatu txoroena. Es que ezautu personalmente ni nahi zion famatu batekin, ni nahi zion, oza, bai. baino. No? Ni pentsatzen naiz, a ber, ze famatu txorokin, porque famatu txoro askokin egon naiz. Ni nahi zion famatu, es que nahi zion famosukin, benetan. Txoroena igual ez, Hori pasatzea. baino ni bakizu naizela Belen Estebanen oso fana. Ja, nahi tipo horitza bainero ondo. No me digas. Ez? Ze ba? Aziratik enitzate ondo eroi, aziratik. niretzat da, Ez dut mundu ezagunik hontan- beste torero celebre horrekin. Bai, ezakit nola. Beste tipo Mundu hori. hontan dago pertsonek Neri, graziosunetako. bai, neri, Bai. Ta nik beti nahi izenet behaken argazki bat atea. da beharek zurekin. Eo, eta Maria Patiñokin bai. Ta, Eta nik agertzen naiz, lehengo egune nik ikusi nuna Maria Patiño eta Belen Esteban batea. Porque zan gaina, bixe batea zeuden. Eta geunden, Madriden, terraza baten, ja, eta zeo zeu kontatu zaudela. tabernako terraza baten. Ja, Eta nik junitzen ere iluzixo danakin argazki bat eskatzea. Eta esan zin Maria Patiñoko laxe. No, cariño, no. Ahora no. ja, nazka bat. Ta nire Ja. hau nitzen, Ja. gorputxar batekin pentsa. Mito batero iziten. Ja, hombre, Maria Patiño Oin, zona da, atea dut argazkixe bai Maria Patiñokin, da baitare Belen Estebanekin, Eta Maria Patiñokin, incluso, konexixo bat indekuen ez telebista. Oso ondo, ¿no? María Patiño, iruditzen presentadora, buenísima. María Buenísima. Teresa Camposen, aparte, María Bai. Teresa Campos izen da horratik ikisi du, Claro. Patiñok, Bai, horratik. bai. Patiño izen da oso ona. Patiñazo. Oin da desfigurada eta desastrosa da. Ja, desastrosa da. Sí, claro, desastrosa. Ta, Belen Esteban guapa dago, la veo guapa. Oso Lehen guapa Esteban ikusten. etzagustatzen, etzagustatzen. eh? Etzagustatzen, ni badakit, areketanik ez gendurke laukiko Nik filinik. Kiko Matamonosek ez eta Filinik. aguantatzen. Ez eta aguantatzen. Ja, Bai, beti, ez, zurekin ondo matean bezala ikio ba, baina ikusten zu, Ez, falso badala, bai? todo lo contrario. Gorrikizu. Jeu nerekin ez dala ondo ematen bezala, baina gero kamaratzien. Ja, bez? Ma, Ja, ua, eski en plan, tramposo da, peligroso. Pertsona normala bezala. Peligroso da, Bueno, bale, goze- bale, ja. Bien bezala, die. Bai, eske bai, eske beste mundu bada hori ban. Bai, hemen Euskal Herrixene Beste badaude olakuek, ez, pentsau. Ja, Badaudelako. bai, pasatzei askotan bai. Badaude batzuk, pixket daukebenak, famie... Burun itxota, baina hori ez da ona, baina... Baina, bueno. Niri iruditzen eza pertsonak humildik izan berdela, eta normalak, eta famie... A ber, tonteri badala. Nahi. Famia, a ber, famie... Eta oin hemen zaude eta gero hemen begin zaude. Zinitzat iruditzen. Hori jakin berde ondo A gestionatzen. ber, eske, Nei me encantaria, eske ez ni pentsatzen. ez gaude otxute Euskal Herrixen nola kotilleo tata, Baina nei me encantaria kotilleo batzuk eta hemen Euskal Herriko Ja, jendienak eta kontatzie, baina ez dira Bai. kontako gero ez gaude otxute. ja, eixe da, eixe da. Eta ni badakit, eite ben hemen, bura, pasillotan da zema gauze pasatzen, baina Seguru. ez dira kontatzen. Ez que euskaldune da, Goazen urrengo pixkietola. zetsixu pasamatea. Goazen urrengo zetsixu pasamatea. Ibanen sekretuak. Venga. Ibanen sekretuak. Sexixo hone bildurra mateite, porque, karo, nik hemen kontzatzen nire sekretu asko zuk, igual ez dakizkitzunak, Hori da. eta momentu hontan ateako naiz igual, pixkat, armairutik. Ateako naiz momentu hontan. A ber, esango jut, 3 afirmazio, baina afirmazio buetako 2 die gezurrek eta bat, da, egixe. Ah, oso ondo. Vale? Vale. Venga. Bi gezurrek eta batek eixe. Bai, lehenengoa. Zure oean, bale? Zure oean,
erlazio sexualak izan ditut. Ja, hori, ez dut badakitela dana. Ze, Bideotan indeu, galdera hori, eta zer da? gezurre. Bueno, baina igual oin egixe da. Ez, gezurre. Porque hori aspaldin, no? Igual da, nik ez dut zeitzitela esaten gezurre. Bueno, zu etxien zauden bitartien, nik erlazio sexuala mantendu izan ditut gure etxien. Zenekin, Beste pertsona batekin. ez ditutuk izartzen atetik, osea, Bueno, ez ni daude- txine honda. Ez ikusten zartzen inor, Ez nero daukazu zenekin ingo zeu- zuen. Zeakin, Ez dauk... Bueno, egon, hori bigarrena. Eta hirugarrena, 50 pertsona, baino geixokin liatu naiz. hori sinistet. Osea, Bueno, ez dakit, pero bueno, ez dakit. hori sinistet. Hiru horietatik zekin Hori bai, tontea indezula bai. Azkena, eixe. Bai, azkena da, egixe. Bez? Ama, eske oso ondo esautu izu. Bere, Eske, intentate da, a ber, jarreko jo damen gautu. Danak asmatzeko zu. Hombre, nire semizia, Es que guapo. en realidad ez Nire dakit, semizia. ez dakit exactamente, porque ni lehena apuntau genitun. Ja, Bueno, nik uste de eunera, eske, a ber. oso gizki ban, oso reputazio txarra, Ez Ez, pentsatzen horrekin ona dala hori. para nada. Nire bizitzat hori dala oso txarra. Baina lehena hasi nintzen apuntatzen, Niretza. mantentzeko orden bat. Ez que mutilek, ekutzen zute ba, arrokei hori... Ez dala arrokixe. Ba, arrokixe neska askokin ligau dizutela. Enkamen, neska Nere bat, kasuan mutila- liatzen baldin bat mutila askokin neskida una fulana. Ke cosa, Eta Eta mutile o ligon. Hori de bada ba, nik ez dut zanen ligon estilo hortan, nik esan dut eukitzeko kontrol bat. Ja, kontrola, sin más, hori da. Baina, a ber, A ber, nik apitu, notasetan, gaina, bueno, nik oportunidadeik egudik A ber, asko, baina este... nik notasetan apunto nikun, haien nintzen 24 arte. Ota lau. Bai. Eta hau bukaunun 2020 garren urtien. Agrabidea, mutila. Hau da, 3 urtetan, bueno, Un pervertido. Nik izaten nuen beti txikitzen, que eras un pervertido, Iban, esaten ni nuen. se ba. Un pervertido. Eso ser un pervertido. No, Niretza bai. niri tortza bat jendia, ba, aizu. Un pervertido. Baina, Por zeatek izan, porque zu bilatzen zulako. bueno, aizu, baina, zuritzazu gustatzen ligatzeo, ze? Neri ligatzi, bai, baina hori sartzi beharekin, Ez, liatu. Liau. Osa, liatziek ez duztan. Liatzi da musu bat emati, Liau, intensue. hombre, neri olako errexe, nik... Obviamente. Sentiu berde zioze. Zuk ustezu nia guadanakin obera sartu naizela? Ja, baina musu bat emati bakarrik. Bai, liatzi, esan netzat liatzi da. Maite dituzut. Bai, Bai, ematien bai, nirekin. bai. Ni oso eskrupulosin ez, oso maniatik inez. Nik, osea, gui berdet, Ba, holaxe. sentimentu ondixe, bat emati morro mateko. Eta azkeneko beste hiru afirmazio, Bai. cuidao. Cuidao, A ver, cuidao. Bat. Txikiten, boltzotik diruela apurtzen izun. Hori gezurre da. Bi. Nagorek, bueno, xilik eta taniju. Inezuk ez. Bi. Mutilagune dauket. Hori, mutilagune dauket, igual bai, porque diferente ikusten zaitut. Hori bai. Eta hiru. Txixaikatik kalien multa bat jarri Hombre, zioten. hori badakit, multine badakit, osea, que mutile ez dakuzu. Txixik jati multipinizu zuen. Hori bai. Hori nola dakizu. Ez konta dintzen du. Ah, jo. Ez que ni memoria nada dauket, Iban. Ja. Pentsatzen mutile ez kontula Zu- baita, Bai, zuk Bai. duzu parejia Porque daukatela. bizket, diferente zode. Baina ze hobea o txarrea? Kambio, Kambio. aldakati, Bai, Obio txarro, ba, onartu merdet, pertsonak aldauikeela, eta oizu normala dala. Tamalez, hori Normala dela. esan behar dixot, momentu. Hori da, normala Soltero da. zeitzetela, así que... Hori da, eta soltero nire aldatzen nahi, nez, izateko posturia, bizimorukin, danok aldatze geha. Bai, Hobeto txarro, zatu zute, txartu inezela. Bueno, Gortu inez, gortu inez. askoki gorra nere da. herrixen jarri ziben multazo Ja, bat, aixe da, que grazia. kotxe hartien, txixeikatik. Bai, hori dutze zat, Ja. Pasada. Gaina junitzen multa hori pagatzea, zure aizpena. bai, te zintzu, Tiana. kobrau. Kobra Uste binti. barkauz zuen. Etzinko arkau. Jo, Ni junitzen udaletxea gaina lotzagarrixe, arpexe ematea lotzagarrixe. junitzen. Ola, Ja. txaka udaletxea multie pagatzea. Lotzagarrixe da, Iban, Txixeikatik, kotxe hartien, juerga baten. Ai, ama, baina eske... Porque justu ni txixein nun, buelti eman nun, eta nauzkin hiru municipal nere atzien. Zai noiz bukauko nun txorrota botatzia. Ai, iso irure zauden zurekin, inbirixe, o vamosako ben, peluzilla, Iban. Peluzilla. Ba, es que clarísimamente. Buelti eman nun eta santziben Clarísimamente. hori ezin dara, eta
Nirean etorzizin bezala, zeak korreozeko beti multikin, Multie, etxai, hauzan, Etorzizin, baina, arro, etorzizin beleuke, niri multikentzia zaten Ah, bezala. Zure semik, chorreando dinero, multie. Bai, hola etorzizin danak arroa, nire Bueno, pues, pelikire. hau esan da geho, ez da kalien txixein berre, Jendiek- gauzek ardi. Eta listo. Baita jendidok irupena, Komunea. bai, baina, ber, Hortik aurrera gexo ez dut Bali egin. zema jende gitu txixekali. Baina ez da inber. Nik ez dut ikene normalin txix ez dut ikali. Mendixen hola bai, baina kalinez. Oso ondo. Tartin, baldimako gogoe, batzuten bai, joen. Baina ma, zuk itxezut asko. Kotxe hartin, Asko. batzuten, Vale. tartin. Hau esan da geho, Pero kuadrilla. vamos. Nik usteet momentua jau dela, aio esateko beste podcast. Gure txixe, Eder eta poli- ertera guei, aio zateko. Eta jazta. Ja gure reputazio dana galdu de baspali. Ja, bueno, aizu txixe merra doa, Oso- txixe horik goti txarra da, Bai. Hau esan da geho, eskerrik asko, hau entzuten zuten pertsona da nahi. Hemen da, jongo gatorren hasti berri zen. Jo, bai, Ze izen dauke podcastak? Hombre, Ze izen dauke podcastak? Yufi! Eta listo, segi gure sare sozialaren dan, eitea podcast, eta dana. Hala, Hori da, aio etxe kuadrilla.